Begira ze ikuspegia dagoen. Harridura perpausak galdetzaileen bidez. Zer modu zaudete lagunak? Saio honetan, egoera baten aurrean harridura adieraziko duzue. Asteburu honetan, mendira joan naiz kuadrillakoekin, eta oso argazki politak atera ditugu. Orain bidali dizkidate. Haiene, bai argazki ederrak. Ze polita den paisaia hau. Ikusi nolako tontorra duen adarra mendiak. Zenbat ardi dauden. Zu ere mendizalea zara? Ateratzen aldituzu argazkiak zure txangoetan. Bizikletan ibiltzera joan dira bi anaiak, baina aldapan gora arazoak hasi dira. Indartsu zaude, Normalean ez didazu egurrik ematen. Parranda gutxiago egin behar da, anaiatxo. Orain ez daukat parrandarako indarrik. Tira, baina merezi du, Begira ze ikuspegia. Handago txindoki. Harridura, poza, gorrotoa, ezustea, tristura edo mina adierazi nahi ditugunean, harridura esaldiak erabilia alditugu. Baina gogoratu, harridura esaldiak hainbat modutan osatzen dira. Modu bat da erakusleak erabiltzea. Honela osatzen dira esaldiak. Erakuslea eta izena, singularrean edo pluralean. Adibidez, kalean irristegin eta erori egin naiz. Hau lotxa. Oporretan poltsa lapurtu didate. Hauek komeriak enbaixadan. Bai partikula erabiltzen dugunean, aditza jartzen badugu, beti ela atzizkia hartzen du. Kontuan izan, bai partikula adjektiboekin eta adverbioekin erabiltzen dela. Adibidez, bai zaila dela. Bai ongi nagoela. Harridura esaldiak osatzeko beste modu bat da, zer, zein, nolako eta zenbat galdetzaileak erabiltzea. Honela osatzen dira harridura perpausak galdetzaileekin. Galdetzailea eta izena edo adjektiboa singularrean edo pluralean edo adverbioa eta nahi badugu aditza gehi en bukaera, zehar galderetan bezala. Adibidez, ze aldapa luzea edo ze aldapa luzea den kostako zaigu igotzea. Zein gogorra den egun hau? Ez zait gustatzen goiz jaikitzea. Ikus beste bi adibide hauek. Nolako etxea duen Amaiak, oso ederra da. Edo zenbat diru daukagun, sari nagusia irabazi dugu. Kontuz, zenbat galdetzailea erabiltzen dugunean, segidan dagoen izena, beti mugagabean deklinatzen dugu, eta ez diogu kasu markarik jartzen. Adibidez, zenbat jende dagoen, zenbat lagun dituzun. Aukeratu erantzun zuzena. Begira ze polita den paisaia hau. Ikusi nolako tontorra duen adarra mendiak. Zenbat ardi dauden. Zenbat diru daukagun. Zein gogorra den egur hau. Nola osatu harridura esaldiak erakusleak erabiliz. Nola osatu harridura esaldiak bai partikula erabiliz. Nola osatu harridura esaldiak galdetzaileak erabiliz. Harridura esaldiak. Segi ondo eta hurren arte.